Kaixo, Garazinez eta gaur euskarako klasea emango dugu, laugarrena. Orain egingo detena da zozketa. Lehengo astean esan izuten gaur egingo nuela zozketa. Zozketatzen detena da Apple iPhone 6S 2 urtez doainikan 2 giga eta dei mugagabeak. Ja bukatu da epea eta ditugu 2 konkursante, Gaizka Azkoitia eta Ane Cámara. Ya ha llegado el día del sorteo, ya no se puede enviar más mensajes y el que se sortea es un móvil Apple iPhone 6S 2 años gratis con 2 gigas y las llamadas ilimitadas. Y solamente hay 2 concursantes, que son Gaizka Azkoitia y Ane Cámara. No, sorteoarekin hasiko gea, nik uste dezuten bezala hemen dago notario León. Vale, hemen egingo dut. Bueno, ba. Ikusteko ez dagoela tramparik. Naukat hemen Ane. Sartuko dut. Eta Gaizka. Bueno, hemen sartuko ditugu bilak. Mayonesa. Bueno, ba. Eta orain begiak itxita hartuko dut bat. Hartu dut bat begi itxiekin. Eta tokatu zaio Gaizka Azkoitiari. Zorionak, te ha tocado a ti, Gaizka. Gaizka, zurekin jarriko naiz kontaktuan Twitter bidez eta zure bidean bidali badiazu zure etxera eramateko mobila. Sentitzen detane, baina, bueno, urrengo batean izango da, urrengo sorteoan. Urrengo sorteoa izango da Unidentalen blanqueamento ordena, gratis, doainikan. Baina hori beste egun batean. Orain bai, hasiko gea euskarako klaseakin. Gaur, animaliak esango ditugu. Bueno, hasiko gea ugaztunekin. Ugaztunak bizkar ezurra daukate. Eta 5 animali esango izkizuet ugaztunak dienak. Sagua eta ratoia. Txakurra. Katua. Katamotza. Hartza. Hegaztiak. Hauek hegan egiten duenak dira. Oiarra eta oioa. Arranoa. Ahatea. Ostruka. Eta usoa. Narrastiak. Beren azala eskamakin daude estalita. Sugea. Igela edo zapua. Zugandila. Dordoka eta kokolidroa. Arrainak uretan ibiltzen dira eta eskamez daude estarita. Izurdea edo marrazoa, balea, antxoa,
Itsas izarra eta itsas zaldia. Zumba animalero. Bueno, gaurkoz bukatu dugu. Kontu bat egingo dut eta hor jarri badituzute galderak. Hemen behian jarriko dizuet enlazea. Eta hor egintzazute galderak. Eta hurrengo astean banima ditut 10 baino gehiago erantzuko dizkizuet galderei. Eta 10 gutxiago banima da beste aste bat gehiago utziko dizuet jartzeko galdera gehiago. Bueno, badakizute, gustatu baldin bazaizu eman atsegin dut, suskribitu zaitezte nire bideoak ez galtzeko, eta hurrengo astean beste bideo batekin etorriko naiz. Hurrengo astean arte, aio!